Kaixo artistak, kaixo irakasleok, ongi etorri formakuntza montura. Aurten Eusko EJGVek, Eusko Jaurlaritzak eskatzen digun ikastarora ubideak B1. Nire bideoan asmoa da oso simplea azaltzea, ze gero maizu gorri, koldo eta beste baten bat hor daudelako. Beraz nik nirea nire kabuz eta nik ikusten dudan modua. Gero agian nahiek akatuko naute, espero dut ezetz. Gaurko bideoan sarrera eta lehenengo modula azalduko dizuet. Orduan, sarreran ongi etorri bat dago, zer ikusten duzu hor, non azaltzen den zer egin behar den eta hori guzti hori. Hor gida liburu bat dago, ikusi behar dena, azaltzen du pizka bat zer dagoen, sarrerarekin. Gero noiz egingo dugun, noiz arte, zeintzuk diren helburuak, batez ere ebaluaketari begira, ebaluazio izigarria eta nik gero gomendatuko dizuet, nik bideo batean jagopei begira azaldu nuenez, erabilgarria egiten zaizuen, behar baduzue, deskribapenean jarriko dut. Eta hori beharra, baldintza, aurreko ikastaroa egin daukitzea, ezta? Gure kurridigi maitia. Gero metodologian hor gauza kontu batzuk agertzen dira, ezta? Nahiko interesgarriak. Eta, horre kontu batzuk ebaluaketa egiteko eta guzti. Gero, nola egin duten eta gure lanean ere izarri beharko dugu. Orduan, baldintzak hor, konpromiso bat guztia agertzen da, eta hasi baino lehen galdetegi txiki bat egiten da, nik ikusita daukadana, nahiko interesgarria, saiatu egiten, eta ze ateratzen duzuen hortik. Adibidez, ebaluaketa ezigarriaren barruan zenbat momentu dauden, ziru, hasierako fasea, garatze eta aplikazio fasea, eta azkenik orokortze eta transferentzia, adibidez, dinot. Orduan, zer egin behar dugu guk lehenengo moduluan. Lehenengo moduluan portfolio bat sortu behar dugu. Portfolioa azkenean ematen du dela oso hitz teknikoa eta oso zaila eta azkenean portfolio bat, gure umeek bat baino gehiago izan dute. Kuaderno batean portfolio bat egin daiteke, karpeta batean portfolio bat egin daiteke, ikasturtean zehar bildutako gauzak portfolio batean sartzen dira, blog batean, site batean. Orduan hemen eskatzen digutena da, ikastaro honetan, ikastaro osoan zehar egingo ditugun kontuen portfolio bat sortzi. Zer uki behar du portfolio honek? Guazen arira, hemen dana jarrita dago, baina zer uki behar du? Azala, zure aurkezpena, gero 3 zeregin egongo dira, eta azkenean atzera elikadura. Hemen horrela salduta dago, baina gero, hor, komentatzen du nola egin behar dugun, bideo tutorial bat dago, gomendatzen dizuedana, hori guzti hori, lizentziarena jartzen du, eta orduan hori, proposatzen dizu, zelan egin, Geniali, Canva, eta nik aukeratu dudana, Canva izan da. Orduan, hemen urratsak agertzen dira, ezta, nola sortu aurkezpena, portfolioan aurkezpen hori txertatzea, eta ebaluazio irizpide zehatz batean oinarritzea. Nik entregatu dut, eta erakutsiko dizuet gutxi gara bera nola egin dudan. Klikatzen baduzu hor, nirea delako. Bere zer dago, sarrera, 3 zereginak, atzera elikadurarena, eta amaiera. Orduan, klikatzen baduzu aurkezpena, hori maizu Mikel Hezkuntzaren erabili dut, aurkezpena egiteko. Gero lehenengoa dela lehenengo zeregina, hor ebaluazio irizpidea, orduan hemen jarri dut nik erabiltzen dudan ebaluazio irizpide bat, zer nola eta zertarako kontutan hartuta. Agian hori helburu moduan planteatuta dago, baina ebaluazio irizpidea litzateke irakurketa idazketaren prozesari hasiera emateko, letrak itxiki aplikazioaren bitartez taldeka bermatzen ditu. Orduan itxiki erabili dut gero hasierako fasen eta amaierako fasean umeek zenbat aurreratu duten ikusteko. Gero bigarren zereginean ebaluazioaren izaera ikusten da eta hor azalpen simple batzuk jartzen dira ebaluaketaren inguruan. Gero hori beste modulu batean agertuko delako. Orduan momentuz hasiera gisa egiten ari gara.
Eta azkenik, 3. atala, berez, ebaluazioaren faseak dira. Eta ora soltzen dut nola, ebaluazio irizpidea kontutan hartuta, nola itxiki hasieran eta amaieran ikusten den. Itxiki, hor klikatuta, itxiki hemen daukago, eta da jolas divertigarri bat, gure txikitxoekin. Anomalia, txakurra. Batzuk ikusten dira da, eta gero umek asmatu behar dituzte, nahiko ondo dago. Nire beste bideo baten ere azaltzen dut. Karo, ni lehenengo mailakoekin nagoelako. Eta ia azkenik atzera elikadura ere eskatzen digute. Beraz, atzera elikadura horrekin esaten dut nola nire gurasoekin atzera elikadura e-mailen bidez eta Google Driveen bidez nik haiei materiala partekatzen egiten dut. Hau da, oso azalpen, oso aurkezpen simplea egin dut, planteatu dut. Batzuk, komplikazio ere gabe nahi baldin baduzu horrela, gainera lehenengo modua denez horrela. Azkenik, hauze zer da, hau ere egin behar dugu. Hau da Creative Commons kontua. Orduan, nik aukeratu dudana da 4.0, zuek hor ikusten duzu, Creative Commons license, azalduta dago eta jartzen du nola derrigorrezkoa den Creative Commons lizentzia jartzen. Eta horrela, gutxi gora bera, lehenengo modulua eginda dago. Kontua zein da, horren barruan, horra saltzen du zer den autoebaluazioak, hau ja horrekoa da. Orduan, bigarren moduluan agertuko da, gero guk gure portfolioan egingo dugu hurrengo pauso. Horregaitik hau, kakotxarten ez dago oraindik bukatuta, bigarren moduluan jarri beharko dugula. Eta ez dakit horrela ondo azaldu dudan. Agian maizu gorri edo koldok akatuko naute esanez Mikel, baina ez duzu ondo egin oso simpleta, baina hori zen erasmoa bideo honen bidez. Zalantzaren bat baldin baduzue iruzkinen bat edo Instagramen edo, eta hori, aurrera eta rock and roll. Espero dut zuek ebaluaketa hezitzailearen inguruan pilo bat ikastea eta zuen umeekin aplikatzea. Nire ustez oso aproposa delako eta gauza horiek egiten dituzu. Kontua da, nola txertatu. Beno, beste bat arte